Neretzako landaremoan sortzeko proiektu bat izan da, ez naizela mugitu behar, bertan nagola, bertako jendearekin, eta dena errezago egiten zaidala. Beraiek etorri ziren bilatu nahi zutelako pixka bat herri baten lasaitasuna, eta bera konkretuki aitak nahi zuelako etxe azpian lan egin, eta berak esaten du, broma da, baina berak esaten du nahi zuela lan egin etxeko zapatilekin, ez? Gero ja etxeko zapatilak kendu zituen eta beste zapatilak jarri zituen, baina bueno. Nire posan diena izan da proiektu hau gauzatzea eta landa eremuan bizi den herritarrak erabiltzea. Eta hoi mugikortasun erantzun bat ematea. Herri batean proiektu bat sortzea eta aurrera eramatea azkenean bentaja asko ditu, ze lasaiago zaude, gertuago dituzu gauzak, ez zara mugitu behar, ez dituzu egin behar ezak izen bat kilometro zure lan espaziora joateko. Gero ere bai artistak eta joaten dira herrietara inspirazioa bilatzena, pues eske herrian bazaude denbora guztian, inspirazioa etortzen zaizu bakarrik, ez? Amaiak, Jesusek, Ketapatxik lortu dute. Landa inguruneak beren lanbide eta bizitza proiektua gauzatzeko aukerak eskaini dizkie. Baita modu jasangarrian, berritzailean eta bideragarrian gauzatzeko ere. Ekin zure ametsari, etorkizunez beteriko herriak. Plan Reactivar Navarra. Nafarroa suspertu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.